Gabon deizuela guztioi, Antoine Reixak bere garaian esana zuen, tira, alaxe bete da, eta mobidarik ere ez da falta, ez gaen, izan ere, operazioa zabalik, ustez, egileen eskubideak urratu direlakoan. Abestiak ondo dion bezalaxe, ez da ez mobidari falta. Tira, movida honen baita baina, badugu bestelako ikuskizunik. Tira, gaur baina sentitzen dugu, baina berri txarrakekoak iztira izango honenak, izan ere, jostailuak eskutan hartuta, bertsioetan nagusi, sare sozialetan, bolo-bolo dabiltzanak berriz hau etxe guaitira. Tira, Rage Againsten bertsio hau honezkero ezagun egin da sare sozialetan. Tira, guzti hau aipatuta, atarikoak alde batera utziko ditugu, izan ere egunak utzi izkigu hainbat eta hainbat kontu, guztiak hasteko eta behin laburbilduta, guztiak lerroburuetan. Eta hasteko eta behin, erabakitze eskubideari helduko diogu, izan ere galdeketen bideak ez duetenik, gure esku dagokira garri baitu, datorren urtean, egin litezkela honezkero hiriburuetan estatus politikoari buruzko galdeketak. Datorren urte izan daiteke 2018 horretarako Donostia honezkero prestaketetan jarria da, eta udazkenera begira sinadurak biltzen hasi dira, esan da bezala, ariketa demokratiko hori hiriburuetara eramateko jauzia ematen hasteko. Eta bien bitartean, Sara Majarenas eta haren alaba Izarren egoera izpide, izan ere, Gasteizen legebiltzarrean Majarenas aske uzteko eskatu dute, Eusko Alderdi Jeltzaleak, Euskal Herria Bildu koalizioak, Elkarrekin Podemosek eta baita Alderdi Sozialistak ere. Alderdi Popularra izan da, eskararekin bat egin ez duen bakarra, Majarenas eta haren alabaren eskubideak bermatzeko eta ingurune seguru batera eramateko eskakizuna egin diote espetxe zuzendaritzari, Gasteizko legebiltzarreko ia ordezkari guztiek. Bien bitartean baina Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak Alderdi Populararekin batera, Estefania Beltrán de Herediak, barne sailburuak, parlamentuan Kabacas auziko autoaren inguruan agertzea eragotzi egin dute, gogora dezagun, oraindik ere auziak zabalik segitzen duela, gazte bilbotararen heriotza argitzeke esan da bezala. Eta Nafarroan bestalde, esku hartze sozialaren aldeko hitzarmena eskatuz elkartaratzea egin dute Iruñean, ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek, arlo horretarako langileen egoera arautu gabe dagoela nabarmendu dute, eta sektoreko lan hitzarmena eskatu dute. Elkartaratzea bestalde, EITBek Donostian duen egoitzaren atarian, Miramonen bertan, zentsura jasaten ari direla salatu dute errausteiaren aurkako mugimenduko ordezkariek, arrazoia egunotan EASOen parantzan gauzatutako gozegrebaren berririk eman ez dela EITB irrati telebista katean, horren arira esan da bezala, elkartaratze egin dute gaur Miramonen bertan. Eta elkartaratzea bihar arratsaldean egingo dena, asteburuan gertatutako bortxaketa saiakeraren arira Donostian, agerraldia ere egin dute, mugimendu feministak elkartaratzean parte hartzeko deia egin du, esan da bezala, bortxaketa saiakera gertatu da, eraso sexista larria gertatu da, eta horren arira kalera ateratzeko deia egin dute gaur.
Eta sutea larria bart izan dena, Oiartzunen, lan luzea izan dute, sua itzaltzen, gau osoan zehar, izan ere, Bidasoako, Donostiako, Zarauzko, Legazpiko eta Tolosako suhiltzaileak aritu dira gau osoan zehar Oiartzunen lanean. Pukas markako surf taulak egiten dituen Olatu enpresan izan da, garrak mendean hartu dituzte, baina enpresa erabat txikituta geratu da. Eta beltegitik berriz, Eneko Atxaren proiektu berrienera, bere azken proiektua egitasmoa aurkeztu baitu, sukaldari bizkaitarrak, tira, Eneko du izena, jatetxe berriak, eta alaxe izango da, horren berri ere emango dizugu. Eta kirol kontuetan bestalde, Irene Paredes hartuko dugu izpide besteak beste. Izan ere datorren hilabetean, Herberetan, lehiatzeko den Europako txapelketetan, bi euskal jokalari izango dira. Irene Paredes aipatu dizuegu Legazpiarra, baina Hondarribiko Mariasun Quiñones ere arituko da. Lehenengoak eskarmentu handia du eta denboraldi bikaina osatu du Paris Saint-Germainekin, Quiñonesek aldiz goi mailako txapelketa batean debuta egingo du. Gabon deizuela guztioi, erabakitze eskubidearen ariketak hiriburuetara salto egin dezan, honezkero lehen urratsak eman dira, Donostiak jakinarazi ditu horiek, sinadura bilketari ekingo diote, udazkenari begira izan ere, 2018 hiriburuetan erabakitze eskubide egiteko ariketaren urtea izatea nahi du gure esku dago ekimenak. Donostia 2018ko udazkenean estatus politikoari buruzko galdeketa egiteko martxan jarri da. Halaxe jakinarazi zuten gure eskudagoko kidek atzo arratsaldean Koldo Mitxelena kulturgunean antolatutako solasaldian. Maite Bidarte eta Edurne Garmendia kazetariak aritu ziren plataforma herritarraren izenean solasean, eta jakinarazi zuten badirela hilabete batzuk Irimaiako lantalde bat egitasmoaren inguruan lanean dabilela, eta datozen asteetan gizarteratu nahi dutela. Aste nagusian zerbait berezia egiteko asmoa dute, eta azaroan ekingo diote kontsulta deitzeko sinadura bilketari. Gure eskudagoren protokoloak zehazten duenez, boto eskubidea duten herritarren 2/2 galdeketaren alde sinatu beharko luke prozesuak gutxieneko babesarekin hasteko, baina 5% langa jarri dute donostiarrek, hain justu udalbatzarrak 2015ean onartutako hiritar kontsulten erreglamenduak Donostian edonolako galdeketak egiteko zehazten duena. 8.000 sinadura lortzeko erronka dute beraz, eta kopuru horretara iristekotan, datorren urteko maiatza eta ekaina bitartean adostuko lukete galdera eta eguna, esan bezala, 2018ko udazkenean izango litzateke. Bidartek eta Garmendiak aitortu zuten erronka handia dela, eta kalkulatu dutela 1000 kide inguru beharko dituztela besoz beso lanean honi aurre egin ahal izateko. Euskal Herritarrek 176 herri galdeketa antolatu dituzte, eta 150.000 lagun bildu dituzte hauetan parte hartzera. 2018an zehar hirietara salto egiteko asmoa adierazi izan du gure eskudagok, eta Donostia izan da asmo hori berresten lehenengoa. Gasteizko legebiltzarrera goaz segidan izan ere Sara Majarenas eta haren alaba Izarren egoerari irtenbide emateko, konponbide emateko eskatuz bat egin baitute ia talde politiko guztiek, Alderdi Popularrak izan ezik gainerako guztiek eskatu baitute bi lagunentzako, bai Majarenesentzako eta haren alabarentzako segurtasun egoera. Euskal Herria Bildu koalizioarekin batera, Eusko Alderdi Jeltzaleak ere bat egin du baita, Elkarrekin Podemos eta baita Alderdi Sozialistak berak ere. Giza eskubideen defentsan bat egin eta legez besteko proposamena adostu dute Gasteizko legebiltzarreko ia alderdi guztiek. Alderdi Popularra soilik geratu da akordiotik kanpo. Majarenas libre gera dadila eskatu dute gainerakoek, haren eta Izar alabaren eskubideak bermatzeko. Testua behin betiko onartzean, espetxe zuzendaritzara eta Espainiako Auzitegi Nazionalera igorriko dute. Akordioan gogora ekarri dute, Izarri aitak bortizki eraso egin ziola, espetxetik atera eta haren kargu zuen
asteburu batean. Ama-alabak indarkeria matxistaren biktima gisa aitortu ditu sistema judizialak ere eta orain Madrilgo harrera etxe batean daude. Erregimen erabat itxian eta gertukoengandik urrunduta. Legebiltzarreko 4 alderdiek nabarmendu dute adingabea psikologoek ebaluatu dutela eta ebatzi dutela egonkortasuna eta gertuko giroa behar dituela. Hain justu, joan den astean, Kontxi Ibarreta Majarenasen amak laguntza eskatu zien Legebiltzarreko giza eskubideen batzordeko kidei, Izarrek datorren ikasturtea etxean egin dezan. Batzordean ordezkaritza duten alderdi ia guztiak agertu ziren Ama-alabak Donostiara ekartzearen alde eta orduan ere Alderdi Popularra izan zen eskaera babestu ez zuen bakarra. Eusko Alderdi Jeltzaleak bestalde bat egin du Alderdi Popularrarekin eta Alderdi Sozialistarekin. Estefania Beltrán de Heredia segurtasun sailburuak azalpenak eman ez zitzan Iñigo Cabacas auziaren harira. Estefania Beltrán de Heredia Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuak ez du parlamentuaren aurrean agertu beharko Cabacas auziko autoaren inguruan azalpenak emateko. Joan den maiatzean argitaratutako ahozko epaiketa hasteko autoak 3 ertzainei zuhurtziagabekeria asko gisa hilketa leporatu zien. Epailearen ustez, arrisku onartezina sortu zen inguruan ertzainak tiro egiten hasi zirenean, eta Cabacasen heriotza arrisku horren ondorioa izan zen. Horren aurrean, EH Bilduk eskatu zuen Estefania Beltrán de Herediak autoak azaltzen zituen gertaera horien inguruko gogoeta egin zezala parlamentuaren aurrean. Elkarrekin Podemosek EH Bilduren eskaera babestu zuen, baina EAJ, PSE eta PPek aurka egin zuten eta segurtasun sailburuaren agerpena eragotzi dute. Argudiatuta, Cabacas auzia oraindik tramitazio judizialean dagoela. Julen Arzuagak EH Bilduko legebiltzarkideak aitzakiatzat hartu ditu adierazpen horiek eta azpimarratu du parlamentuari dagokiola auzia politikoki aztertzea. Are gehiago, epailearen autoak dionean, ertzaintzaren kargak proportzionalitate, zuhurtzia, premia eta segurtasun printzipioak urratu zituela. Nafarroan bestalde sindikatuen gehiengo zabalak, ELA eta LAB sindikatuek baita, komisiones eta UGTek ere bat egin dute, elkartaratze egin dute gainera, eskuhartze sozialean, gizarte eskuhartzean diharduten langileen lan hitzarmena eguneratzeko eta duintzeko eskatuz. Nafarroan eskuhartze sozialaren aldeko hitzarmen sektorial baten alde elkarretaratzea egin dute gaur ELA, LAB, komisiones obreras eta UGTek. Duela 2 urte ekin zioten Nafarroako eskuhartze sozialerako hitzarmena eratzeko prozesuari. Negoziazioa sindikatuen, erakundeen eta gobernuaren artean ematen ari da, administrazioak azpikontratatutako zerbitzuak baitira. Eskuhartze sozialtzat jotzen dira gizarte premiei erantzuten dioten eta antolatuta egiten diren jarduerak. Jardun horiek helburutzat dute gizarte bazterkeria ekiditea, arintzea edota gainditzea. Kolektibo askori eraginen lieke hitzarmenak, hala nola, adingabe eta gazteei, genero indarkeria pairatu duten emakumeei, adinekoei, ekonomikoki bazterturik daudenei, langabei edota etorkinei. Sindikatuek adierazi dute Nafarroako Foru Erkidegoan eskuhartze sozialaren langileen egoera ez dagoela ia arautua. Lehenik eta behin esan behar dugu, hori Nafarroan sektore hau oso gutxi arautua dagoela, eta sindikatuen aldetik daramagula pare bat urte ja lanean, honen inguruan, eta gaur elkartu egin gara hemen, beharrezkoa ikusten dugulako sektore hau arautzea, Nafarroan eragiten dio 5.000-6.000 bat langilei. Gero, gaur egun dugun realitatea, realitateari erreparatua ikusten dugu prekarietate handia dagoela sektorean, eta badela momentua konfluentziak sortzeko, eta bengo batez hitzarmen sektorial bat sortzeko Nafarroarako. Esan dudan bezala hori oso gutxi arautua dago, enpresa gehienetan ez daude konbeniorik, hitzarmenik, gutxi batzuetan enpresako hitzarmenak daude, eta hori da gaur egun dugun errealitatea. Hori prekarietate handiko sektore bat dela. Gainera sektore bat oso feminizatua, eta guk hemen eskatzen duguna ere behar duena aitortza, bengo batez lortzearena hitzarmen baten bidez. Altzairugintza sektorari dagokionean baina krisia dagoela egon badagoela, hori jakina da, tira horren ondotik Zumarragan eta baita Sestaon ere bizitako azken hilabeteetako gatazka eta borroken lekukoa daraman erakusketa zabaldu dute. Zumarragan da hori.
Altzairugintza sektorean izandako lan gatazkak albiste izan ditugu azken hilabeteotan. Tira, hamarkadetako desindustrializazio prozesuaren ondorio direla ezin ahaztu, baina esan da bezala azken garaiotako borroka eta lan gatazka horiek, langileen aldarrikapenak, modu artistiko batean bildu nahi izan dituzte Zumarragan eta esan da bezala ikusgai dira bertan. Eta Donostian, Miramonen, EITBek duen egoitzaren atarian elkartaratzea gaur, erraustegiaren aurkako mugimenduko ordezkariena. Arrazoia, egunotan, Donostian bertan aurrera eramandako gozegrebaren berririk ez dutela eman, hori adierazi dute erraustegiaren aurkako mugimendutik bertatik. Joan den asteazkenean hasi eta bihar amaituko dute erraustegiaren aurkako gauzegreba Donostiako EASO plazan dauden 6 lagunek. Hain justu, EITBek protestaren berri ematen ez duela salatzeko, Miramongo egoitzaren aurrean elkarretaratzea egin dute astelehen arratsaldean. Zentsuratzen aritzea leporatu diote EITBri, erakunde eta agintari publikoen adierazpenen berri eman bai, baina erraustegiaren aurkakoen eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren arteko gatazka ezkutatzen omen duelako. Mugimenduko kideek salatu dute ertzainak eurak kanporatzen ahalegindu izana, esanez ez zeukatela han egoterik, lur eremu pribatuan zeudela eta protestan zeudenek zentsura salatzeko agiria EITBko arduradunei entregatu nahi zieten. Azkenean egoitzatik irtetera zioan Aitziber Meaberi eman zioten eta hark esan zien protestaren berri emango diola hedabideko zuzendaritzari. Eta Donostian segituz, zeren egun gertatutako bortxaketa saiakeraren harira elkartaratzea deitu du mugimendu feministak. Eraso sexista salatzeko deia egin diete herritarrei bertan parte hartzera, esan da bezala bortxaketa gauzatu ez, baina eraso larria gertatu dela jakinarazi eta plazaratu nahi izan baitute. Larunbat goizaldean Donostiako Aldezarrean gertatutako erasoa salatu dute gaur mugimendu feministako kideek eta hainbat herritarrek. Gure elkartasun eta babes osoa helarazi nahi diogu erasotua izan den emakumeari. Jakin dezala auzo oso bat ondoan duela eta halako erasoak ez ditugula inondik inora onartuko. Gutako bat erasotzen dutenean denok erasotzen gaituztelako. Larunbat goizaldeko ordubit erdietan gertatu zen. Emakumea etxera zioala portalean sartu eta orduan jasan zuen erasoa. Erasotzaileak etxeko portaleraino atzetik jarraitu zion neskari eta honek portaleko atea zabaldu bezain pronto bortizki egin zion eraso. Paretaren kontra heldu eta bultzatu egin zuen arropa kentzeko saiakera eginez, baina neskak arrasika hasi eta erasotzaileak ihes egin zuen. Emakumeak ertzaintzari deitu zion berehala eta minutu batzuk beranduago atxilotu zuten 22 urteko erasotzailea. Mugimendu feministak ohartarazi du larunbateko erasoa ez zela gertakari isolatu bat izan. Horrelako erasoen aurrean indarrak batu eta autodefentsa feministaz erantzuteko deia egin dute. Larunbat gauean erasotua izan zen emakumea autodefentsa feministaz armatuta zegoen eta hala lortu zuen erasotzailea gainetik kentzea. Jarrera eredugarria izan zuen. Erasotzaileei argi eta garbi esaten dizuegu, zuen impunitatea amaitu da. Edozein motatako erasoen aurrean mugimendu feminista parean topatuko duzue. Bihar asteazkena arratsaldeko 7etan kontzentrazio egingo dute Donostiako bulebarrean. Eta Oiartzunen, erabat kiskalita geratu da olatu enpresa, bart arratsean pizutako suaren ondorioz. Jo eta lanean aritu dira suhiltzaileak bertan goizaldera arte, itzali dute, baina kalteak handiak izan dira surf taulak ekoizten dituen enpresan. Atzo arratsaldean piztu zen sua, 8 orduz izan zen piztuta. 7 suhiltzaile eta beste lagun hartatu zituzten osasun zerbitzua gainera, kea arnasteagatik. Tira, eskualde hainbatetako suhiltzaileak joan ziren gainera bertara lanera, eta hainbat orduz aritu ziren itzaltze lan horietan. Pukas markako surfeko taulak egiten ditu olatu enpresak, eta esan da bezala, kalteak handiak izan dira, sua itzalita, kiskalita, geratu baita, Oiartzunen kokatutako enpresa.
Zute arriskua bizi dugu gainera egunotan, izan ere temperatura altuek ez dute baldintza onik ekartzen, gauzak honela kontuan hartzekoak hainbat dira, osasun arazoak ekiditeko eta baita segurtasuna bera bermatzeko ere. Bihar arte alerta laranja mantenduko da temperatura altuengatik. Eguraldi agentzia ezberdinak adierazi dutenez, temperatura 30 gradutik gorakoa izaten jarraituko du. Bero honen aurrean, neurri ezberdinak hartu behar dira kontuan eta gomendatzen da arropa arina erabiltzea, jarduera fisikoa murriztea, giro fresko eta mantentzea eta eguzkia saihestea eta fruitu, barazki eta likido asko hartzea. Ostegunean, Azoretako antizikloiarekin batera ipar haizea heldu eta giroa freskotu egingo da. Barnealdean aldiz, temperatura altuak mantenduko dira. Eta Nafarroara goaz, izan ere, bestelako egitasmo bati eskainiko dugu gaur arreta, abeltegiaren bueltan, egindako egitasmoa, eta tira, herri mugimendutik sortutako ekimena gainera. Lekarozko abeltegia eraikin okupatu hautsarazi egin zuen atzo Foruzaingoak. Ekainaren hasieran sartu ziren gazteak Nafarroko gobernuaren den eraikinera. Etxe bizitzen arazoari irtenbidea emateko asmoz. Aurreko astean bertan bizi ziren bi gazte identifikatu zituzten eta gaur ziren deklaratzekoak okupazioan parte hartzeagatik. Egoarrieta da auzipetuetako bat. Epaiketa atzo beran deitu ziguten, esateko dei batetik, deitu ziguten esateko bertan berageten zela, eta listo, azalpen gehiago ere, ez ziguten ez gutunez abisatu, ez der. Atzo bertan abokatuei, atzo bertan prokuradorei, eta bertan beratu da. Atzo goizean iritsi zen Foruzaingoa abeltegira bi gazte ziren bertan eta kanporatu ondoren baimena eman zieten auzipetutako gazteei barruan zituzten gauzak ateratzeko. Momentua izan zen pixka tensoa, foralak zuten batera lagundu. Esan ziguten denbora usten edute izen gehiago atera hortik, eta azkenan gaude esaten bi pertsona bizi garela hor, besteak apoio moduan daudela, eta pertsona ez dutela utzi beren gauzak ateratzen utzi, eta denbora guztien ez duten izen gehiago. Orduan guk esan genuen beste gauzak hartu nahi genuela, azkenan beraiek pertsona horiek dira guri babesa ematen, eta bertan zituzten gauzak, zakuak, zen gauza asko ere, baina berainak ziren. Orduan denbora guztian horrik bueltaka. Erran zuten momentu batean bertako gauzak bota eta hogera batin nahi zutela, eta momentan. 2012an UPN-ren agintaritzaren garaian hizkuntzen murgiltze zentroa izateko altxatu zuten eraikina. Red Leaf enpresak izan behar zuen kudeatzailea, baina ez zuen ardura bere gain hartu. Gero, Bauhan Systemsek akordioa lortu zuen eraikina kudeatzeko, baina porrot egin ondoren sekula ez zuen proiektua martxan ipini. Geroztik itxita dago. Proiektua ez da geratuko honekin batean, hori etxe bat zen eta kriston aukera zituen gure proiektua aurrera emateko, azkenan jende bat gara, eta jende hori kristongoa ditu gauza egiteko baieran bertan, baztanen bertan, eta hortara jarriko gara. Etxe utzi gehiago topatzen, edo, aldoguna hortik. Hemendik aurrera, ikusiko harko dugu etxetan sartzen garen, eta etxe horrek duen aukeren arabera, pixkat gure proiektua berriz ere moldatu. Baina azkenan hori, garbi ustea, ez direla 6 urtera mala etxe hori hutsa, guri bota digute proiektu batekin hor, bizi proiektu batekin, eta orain gainera sartu dute hor pertsona bat etxe hori vigilatzeko, 24 ordu soldata batin gure diruarekin berriz ere gastu gehiago sartzeko. Abeltegiaren proiektuak beraz ez duetenik eta aurrera jarraitzeko prest agertu dira gazteak. Eta kirolen atala zabalduz, bi euskal emakume jokalari, futbol jokalariren ibilbideari eskainiko diogu tartea, Europari begira jarrita gainera. Izan ere, datorren hilabetean herberetan lehiatzekoa den Europako txapelketan bi euskal jokalari izango dira, Irene Paredes Legazpiarra eta Mariasun Quiñones Hondarribiarra. Lehenengoak eskarmentu handia du eta denboraldi bikaina osatu du Paris Saint-Germainekin batera, Hondarribiarrak aldiz, goi mailako txapelketa batean debuta egingo du aurrenekoz. Eta saskibaloi kontuetan bestalde, Txus Bidorretaren ibilbidea dugu albiste gaur, Bilbotarra ACB Liga irabazi berri duen Valentzia Basket taldeko entrenatzaile berria izango baita, ibilbide oparoko prestatzailea,
aurtengo txapelketako entrenatzailerik onena izendatu dute eta Canarias talderekin Basketball Champions Leagueko titulua irabaztea lortu du. Eta kirol kontuak alde batera utzita, Larrabetzura goazen, Eneko Atxaren azken proiektua honezkero aurkeztua baita, eta ateak zabaldu ditu, Eneko du izena jatetxe berriak, merkeagoa eta batez ere gertukoagoa. Betiko kalitatea mantenduz, baina modu xumeagoan eta merkeago. Goi mailako jana eskaintzeaz gain, giro atsegina, hurbila eta informala eskaintzen ditu Eneko jatetxeak. Larrabetzuko Legina auzoan, Azurmendi jatetxearen oinetan kokatuta dago Eneko Atxaren jatetxe berria. Edozeini zuzendutako jatetxea da. Betiko kalitatea mantentzen badu ere, Azurmendi jatetxea baino merkeagoa baita. Esate baterako, 55 euroren truke, Atxak berak sortutako sutan menua jateko aukera dago. 9 platerez osaturiko menua da. Olibak eta zerratiako bermuta, bieira eta aguakatea eta legatza sirmendutan errea berretxikoekin besteak beste. Dekorazioan, egurra, harria eta baserri giroa nagusitzen dira. Janari dagokionez, minimalista eta goi mailakoa da, baina bada aipatzeko moduko beste ezaugarri bat. Izan ere, sukaldariek bezeroen aurrean prestatzen dituzte platera. Sukaldea agerian dago eta horrela bezeroenganako gertutasuna sortzen da. Guztira, 65 jankiderentzako lekua dago jatetxean eta 35 lagunentzako jantoki pribatuare badago. Eneko Atxa Zornotzarrak 2005an ireki zuen Azurmendi jatetxea Larrabetzun. Gaur egun 3 Michelin izar ditu eta bere ibilbidean hainbat sari jaso ditu. Larrabetzukoa ez da ordea Eneko jatetxe bakarra. Londreseko One Aldwych hotelean zabaldu zuten beste bat eta irailean gauza bera egingo dute Tokion. Eta Larrabetzutik Arabako Oion herrira goaz, 100 Oion, 100 herritarretik gorak parte hartu baitute, aniztasuna ikur hartuta, eta artista zen izatute da, Mursego bera. Maite Arroita Jauregirekin izandako elkarrezketaren aurrerapena gaur hemen, ostegunean izango duzue oso osorik ikusteko aukera artekalen. Euskal Herriko zein munduko edozein txokotan entzun daitezke etorkinen inguruko estereotipo eta zurrumurruak, eta horrek askotan elkarbizitzarako arazoak eragiten ditu. Arabako Oion herrian bizikidetza hobetzeko proiektu artistikoa atera dute aurrera. Herritarren parte hartzerekin 100 Oion diskoa ondu du Mursegok. Egia da kultur desberdinen arteko bizikidetza zaila dela, baina kultura berdinen arteko bizikidetza ere zaila da. Horrelako gauzetan guten gara sutilitate guzti horiek matizatzen, baita ere adibidez rumoreekin sartzen garela, rumoreak ikusten dugu deno dauzkagula denonena, ez da bakarrik etorkinen aurkakoak edo baita ere riojanoen aurkakoak, baita ere patateroen aurkako edo aldekoak. Lehenengoz elkartu ginenean, izan zen arratzalde oso polit bat elkartu ginen emakume eta ume arabiar guzti askokin, oiondar askokin elkartu ginen angela baten, eta ginen hitz egiten gauza askotaz, koranaz, horatzen da, izan da oso aberatsa, eta izan da alako elkartruke bat oso, batez ere, ni sentidu batez ere komunitate arabiarekin egon dela alako truke bat. Eta beraiek, aipatzen dizuedan Tal Albadru ume holandese kantautako hori kantatu zuten beraiek zuzenean. Elkartu ziren emakume guztiak, atera ziren pasillora eta hasi ziren kantatzen. Eta orduan, nila hor ja ikusi nuen, ukitu nintzen eta ikusi nuen, hau bai, modu honetara emakumeak kantatzen, hasi ziren txaloka, hasi ziren saharitza irrintzea egiten eta
hor bai ikusi nuen batez ere melodiagatik, melodia oso ederra da, eta beraiek abestuta merezi zuela, abesti arabiarra behintzat nik nahi nuela hori izatea. Eta gero ja egin genuen bertako bertsolari Unai eta Olabak egin zuten alako itzulpen libre bat. Eta bukatze aldera, Bilboko Aste Nagusiko egitarau ofizialean ariko diren musika taldeen aurrerapena honezkero izan dugu. Tira, Donostiaren nahiko pareko, Amaral edota Antonio Orozko ageri baitira egitarau horretan. Kartel horretan, besteak beste, Zea Maiz ere izango da. 2 hilabete falta dira Bilboko Aste Nagusirako eta dagoeneko udalak bertan izango diren artisten izen batzuk aurkeztu ditu. Amaral, pop rock talde mitikoa berriz bueltatuko da Bilbora, 2008an egin bezala. 2014an izandako arrakasta ostean, aurten ere Antonio Orozko katalana entzuteko aukera izango dugu. Bertoko musika taldeak ere izango dira, horien artean El Consorcio Bilbotarra. Oraingoan, Bilboko Orkestra Sinfonikoarekin batera eskainiko dute euren ikuskizuna. Beren belaunaldiko publikorako ezin hobea izango da eskaintza hau. Gazteek nahiago izango dute ordea Zea Maizek eskainiko duen kontzertua. Talde honek 20 urte bete ditu aurten, hori dela eta kontzertua berezia izango da oso. Beraz, abuztuaren 19tik 27ra, hainbat ikuskizun musikalaz disfrutatzeko aukera paregabea egongo da. Bilboko udala aurtengo programazioa osatzen dabil. Eta adierazi bezala, 300 jarduera baino gehiago antolatzeko sedea dute. Azpimarratu dutenez, ekimen guztiak garatzeko 5 puntuei arreta erreparatuko diete. Kalitatea, aniztasuna, berdintasuna, parte hartzea, eta doakotasunari hain zuzen ere. Onaino gaurkoz guztia, eskerrak hor bestalan izateagatik, beste behin ere badakizue, une oro izango dituzuela 11.eu zen, eta arra unean segitzen dugula sare sozialetan. Gabon pasa.